Gure seme-alabentzat ona izango da eleaniztunak izatera iristea, baina euskara ere hizkuntza erakargarri eta aberats moduan ikusi behar dute. Eta horri begira, euskarazko erreferente ugari eta anitzak izateak asko lagunduko die. Haurrak sozializazio prozesuan daude eta prozesu horren baitan hizkuntza sozializazio bat ere ematen da. Hizkuntza ezberdinak ikasten dituzte, hitz egiteko modu anitzak ere ikasten dituzte, baita ere hitz egiteko moduak edo hizkuntza horiek nun eta norekin hitz egin behar dituzte ikasten hasten dira, ikasten dute ere ze hizkuntzak edo hizkuntzen garrantzia eta bar. Horregatik inportantea da gure seme-alabei, gure haurrei ahalik eta kontaktu edo harreman handiena ematea euskararekin. Eta hortarako inportantea da bilatzea edo edukitzea aukera erreferente ezberdinekin egoteko aukera edo ematea. Erreferenteak izan behar dute alde batetik erakargarriak, beraientzat erakargarriak diran erreferentek edo pertsonak beraientzat garrantzitsua dianak, anitzak, mota ezberdinetako pertsonak eta ariketa edo jarduera ezberdinetan dabiltzenak, kirolariak edo musikariak, dantzariak, izan behar dute beraientzat garrantzitsua dianak edo beraientzat importantea diana, ze batzuetan gurasoentzat erreferente dian pertsonak igual ez dira inbeste beraientzat, gero importantea da ere edukitzea gertukoak dian referenteak, herrian adibidez entrenatzen edo kirol, beraiei gustatzen zaion kirola egiten duten beraiek baino helduago dian pertsonak, nahiz eta gazteak izan, eta baita ere bere adinkideak ere batzuetan erreferente bezala balio dute. Azkenik importantea da erreferenteen kontu honetan, herrian edo auzoan garatzen diren jardueretan, euskaraz garatzen diren jarduera horietan parte hartzea, ze hor ere ikusten dira pertsonak erreferenteak izan daitezkenak euskaraz hitz egiten, eta baita euskarazko kultur produktuak kontsumitzea, ze hor agertzen diren sortzaileak edo produktu horiek sortzen dituztenak ere erreferente bezala balio dezakete. Badakigu batzuetan ez dela hain errez topatzea gure inguruan erreferenteak, baina beti ere eta denon artean kezka eta bilaketa hau konpartitzen badugu, seguro gure auzoan, gure herrian, gure hirietan topatuko ditugula euskarazko erreferente asko. Erreferentez ari garela, egia esan da txikiarekin erresa egiten zait erreferenteak aurkitzea, bai izan daitezke orain ez zain beste, baina Pirritx eta Porrotxekin, edo Pirritx eta Porrotxek izate duten aldizkari oso interesgarri horrekin, eta gaur egun bereziki goazen saioarekin. Aldiz zaharrenarekin zailagoa egiten zaite referenteak aurkitzea. Ni bai 10 urteko haur bat deukot eta familian kostatzen zaigu referentea bilatzea, zen ez dauko norabaiteko gustoran odokorra musikarekiko edo dantzarekiko. Pixkat goazen ikusten du, baina ez dugu. Zuk ze musika taldeak entzuten duzu? Asko nik entzuten ditut adibidez Sweet California, Untza, Goazen. Futbola egiten dut eta batzuetan entrenatzailea euskaraz hitz egiten digu. Eta ere bai, eskupilota asko gustatzen zait eta ezagutzen ditut batzuk Irribarria, Urrutikotxea, euskaraz hitz egiten dutela. Niri kirolari pilo bat gustatzen zaizkit, adibidez Ander Izquierdo, Aitor Garzia, Oraizola, Eulate eta gehiago. Baina antzerkira joaten naiz, oso ondo pasatzen dudalako eta euskaraz hitz egiten dugulako. Eta ere asko gustatzen zait kanpaldietara joatea, euskaraz hitz egitea eta gauzak horrela.